Opa, azaren zazpizen martitzena, eta momentu honetan euri apurbe da, gitxi, baina buzteko lehin. Zera ikusten da horreko egunetako joera berbera mendetzen dela, txikitxo diesela, gero ez izazten. Baten bat hartu, aborreran ditxuena, eta bestiek dauzela bertan. Ia, gero txoa gehitxo da, bueno. Hortze begitxo ikusten diez. Eta hemen bai hau zeu-zeu-zeu-zeu-zeu-zeu-zeu-zeu desentotxoa, horbe bai, eta nahikotxo. Eta egiz esan, zerak errotarize be bai, zerak, txibatak, nahikotxo. Hemen desentotxoa, bat edo beste, baina beste gora baten bertan geratuko litzakez, baina bueno, gero ez dizazten. Hemen gehiago. Batzuk hartu, banaka batzuk hartu, beste batzuk geratu ditizela, eta holan, ia, emoten dugu urrengo egunetan datozela eguraldi epelauak, eta ia orduen apuretan dizagoa dizan. Bueno, atzokoren antzeko arkikuntza. Handituenak hartu, eta bestiek hortxe. Jo, bai izan, asko dauz. Txikitsuek, oso txikitsuek, horrek aurreko eratuko diez. Ja nahiko txiki hartu dut, larrei. Baina, bueno, hauzez, hauze hartu ingot. Eta ondo-ondoan dauen beste hauze, bai. Eta hona hemen hirugarrena, eta pariente batzuk. Bai, hemen. Oso ondo. Horrek txikitsunak itxi. Egiz esan, jakin izan baneu, txikizek, orko lehenko txikizek bertan bera geratuko ziren, baina. Eta hemen be, txikitsu pilloa. Pillo. Bueno, horrek ezakit izan, baina, bueno. Tartien baten bat esentide bai, Eta hortze, eta hemen, apure jende dagoen bai. Eta lehen esan dudana, txikitsuek nahikotxu. Ja, egiz esan, nahikotxu hartu odaz, da hortze geratuko diez. Bizarko edo, piztiren bate jateko. Eta hemen, nahiko itxura eskasikoa, hasiera baten harriren bat edo pentseo dela, baina ez, badi ez bai. Hor gehiago. Honek ez dakit, zer egin behar. Egiz esan, eskandalu. Txikitxua pillo bat. Hainbeste itxi doaz, horrek azkenekoak ez doaz hartu, bizarko ikusiko dugu. Ni ez dut oso argi urrengo gunien azten diezan, eta adigitxi hau olako freskuriaz. Baina, bueno, dauzela. Bueno, hone bai, hone bai dizela ziko gizan. Izan pena, epeltxo bezeitie. Zelako espektakuloa. Bueno, eta hartuko doan azkena, eta janda dauelako. Ondoan beste bateko, hortze geratuko da. Zer ez doan itxi, itzela. Pena txikitxua dizela, bueno, neurrikoa batzuk. Baina zer da hau? Bueno, hauze da gorko usta. Egiz esan, ez di esan dizek, baina asko dauz. Eta zer itxi doan. Pena, oine, purrete pelduko baleu, bueno, ikusiko dugu, horrengo guenta. Venga, ondi izan.